Labaxeta zan Esteban Urkiagaren etxearen izena. Labaxeta izenagaz dugu ezaguna bai bera. Angel Iribar Kortajarena jagunarentzat da. Uste dut euskeran aldeko egin dugun nola baiteko zea hori. Y en Vigo, que una ayer que salía tema de mi también, y los zapatos Eusko Unibertsitatea, Gabriela Berti Euskaltegia, Gozo Gaitan Mendia Euskaltegia, Jose Antonio Aguirre Euskaltegia, Juan Mateo Zabala Euskaltegia, Nicolás Euskaltegia, berbetan dator bat. Estalinkoa, gehiago egin dugu. Eta hori izan behar da beti ere gure erronka, bizi-bizi egunero erronka eta gure akuilu.